eragile ezberdinetako ordezkaritzaren babesarekin bildu gara gaur azken sei hamarkadetako torturatu ezberdinak. Ekainaren 25ean, torturaren biktimen babeserako nazioarteko egunaren bezperan, Nafarroako torturatuen sareak antolatu duen manifestazioa iragartzeko. Nafar torturatuen aitortza, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermeak eskatzen dituen testua aurkeztu genuen apirilaren 9ean. Eta Nafarroako alderdi politiko eta indar sindikalen gehiengoak babesteaz gain, herrialde osoko 10naka eragile sozialek ere gure aldarrikapenarekin bat egin dute, abokatu, psikologo eta ikerlariekin batera. Osotara, 150 atxikimendu inguru jaso ditu garaian aurkeztu genuen testuak, eta gaurko egunean Nafarroako auzo eta herrietako eragileei manifestazio egunera arte zuen atxikimendua emateko aukera zabalik izanen duzuela adierazi nahi dizuegu berriz ere. Babes hau, Nafarroako 200 inguru kulturgilek sinatu duten manifestuari gehitzen zaio, eta zentzu honetan gure eskerrik beroenak helarazi nahi dugu Nafarroako torturatuen aitortzaren alde sortzen ari den olatu erraldoi honengatik. Horregatik, ekainaren 25ta babes horren isla izateko deialdia egin nahi dugu. Nafar torturatuen aitortza eta erreparazioaren alde, inoiz egin den mobilizaziorik jendetsuenean bilakatzeko. Azken ohar gisa, manifestazioaren irteera lekua eta ordua aldatzera behartuak izan garela ohartarazi nahi dugu. Baluartetik beharrean, autobus geltoki berritik aterako da, eta arratsaldeko 6:30 izan ordez, 6:00 aurreratu behar izan dugu irteera. Honekin batera, elkarteak dituen gaztu guztiei aurre egin ahal izateko, dirua biltzeko kanpaina bati ekingo diogula iragarri nahi dugu. Thank you.